Kaixo, kaixo, nire super txiki eta super familiak, zer modu zaudete? Gaurkoan, Santa Barbara ermitaraino igo gea, bai, atzo pikotan egon ginen, eta orain beste aldera pasagea. Eta, bueno, hau da, metafora bat bezala, ezta? Azkenean ze azaldu nahi dizuet, garrantzitsuagoa da, ze pertsonan bihurtzen zaren bidean gauza bat lortu nahi dezunean, edo helburu bat, edo desio bat. Askoz garrantzitsuagoa da, bidean egiten dezun esfortzua, zeren horrek zer egiten zaitu pertsona hobeagoa. Baliabide gehiago lantzen dituzu, desio hori lortzeko bidean. Da askotan, euli bat, askotan guraso eta irakasle bezala gehiago baloratu behar dugu esfortzua emaitza baino. Ezaztu, importantena da ze pertsonetan bilakatzen zen zure desioen bila. Bueno, ezaztu nire tailerrak jarraitzen, bai? Esfortzu eta ikasketekin beti aurrera. Venga!